Familia, albiste bat daukat. Laneko bidaia bat aprobetxatuz, Gabonetako oporraldia Austrian pasako dugu. Salzburgon eta Bienan. Zer? Primeran. Zer dela eta joan behar duzu Austriara? Bilera bat daukat Bienako Filarmonikako zuzendaritza taldearekin. Datorren urteko musika amabostaldian Donostiara ekarri nahi ditugu, eta bertan eskainiko duten programaren ezaugarriei eta beharrei buruz hitz egin behar dugu. Bienako Filarmonika? Zer da hori? Aita musika programatzailea eta ez dakizue. Eta kanpoko orkestra eta jotzaileak ekarri behar ditugu Euskal Herrira? Hemen azaldago alakorik. Bai, noski. Euskal Herrian musika landua egiten duten musikari garrantzitsu asko dago. Euskadiko Orkestra Sinfonikoa, Judith Jauregi piano jotzailea. Musika landua? Azerrolloa. Fijo. Baina nola esan dezakezue hori? Ezagutzen alduzue? Zuek egunero entzuten duzue musika landua? Ala uste ezpaduzue ere? Hain gustoko dituzuen bideojokoetan, musika kutsatxoetan, telebistako iragarkietan. Egia, oso gustukoak ditugu. Jakin ezazue, musika horiek oso musikari ezagunen lanak direla. Beethovenen Elisarentzat piano lana, Mozarten Lacrimosa rekiema, eta Belliniren Norma operako Kasta diva. Aita, zen badakizun! Ederrak dira! Ziur konturatu gabe asko zere gehiago entzuten ditugula egunerokoan eta ezkarela jabetzen. Austrian aukera izango aldugu musika landuko emanaldiren bat ikusteko. Austria osoa eta Viena eta Salzburgo bereziki oso musikalak dira. Gabonetan gainera merkatua jartzen dute kalean eta aukera asko izango ditugu. San Jeronimo Elizako organoa eta Mozarten etxea eta noski, urte berriko kontzertua Bienako Filarmonikaren areto nagusian. Hara joateko aukera izango dugu. Azken hori ezagutzen dugu. Urtero jotzen dutena da, ez da? Eta txaloak eman behar dira, eta nola jakin noiz eman behar diren txaloak. Eta norena da musika hori? Eta noiz sortu zen? Eta zergatik? Lasai. Aurten zuzenean entzuteko aukera izango duzue. Eta aretoan aurkituko duzuen esku horrian egongo da horren guztiaren azalpena. Esku horrian? Bai, Koldo. Musika landuko emanaldietan, esku horrietan jasotzen dute entzungo den guztiari buruzko informazioa. Sortzailea, jotzaileak, laburpena, iraupena. Hemen ere egiten aldira alakoak. Aizu, hori da hain zuzen nire lana. Ibone eta Koldoren aitak zuen laguntza behar du. Kontzertu emanaldi bat programatu behar du, eta horretarako mendebaldeko musika landua harakatu beharko du, hainbat garaitan gertatutakoa aztertu eta musikari eta lan esanguratsuenak bildu. Erabakiak hartu ahal izateko, hainbat gauza hartu beharko dituzue kontuan. Erabateko eta besteko aretoak ezagutu beharko dituzue. Bakoitzaren aukerak aztertu. Emanaldi bakoitzaren iraupena eta ordutegia. Ikuslego mota. Ez ahaztu esku horri bat sortu beharko duzuela. Bertan jasoko dituzue zuen hausnarketak musikalan horien inguruan, eta sortzaileen eta egungo jotzaileen informazioa. Eta amaitzeko, musikalan baten interpretazioa egin beharko duzue. Prest? Ekin lanari!